Aixo, igo naiz Hernaniko monitorea eta gaurkoan ingo dugu Pilateseko saioan zirkuito bat. Pilateseko 8 ariketa, bitzule eginez, bai? Eta erdi mailekoentzat zuzendu orduan. Ordu balen bazaute edo aurretikan patologien bat balen bagazute, eta gomendagarria zuentzako, bai? Alare, ikusko zuten bezala, ariketa batzuk zailak izango dienez eta kontu handiz egin balen bagazute sorbalan, eskumuturran, lumbarrak pixkatik ututa, bai? Orduan, zirkuitorekin esi aurretikan, ingo du beroketa txiki bat, bai? Hankak orduan flexionatzen jun, oinak gerrien parean, bizkarra zuzen, ate bularra aurrera eta sorbalak atzera. Hasi arransketa kontolatzen, sudorretik hartuta, pixkanaka pixkanaka, saitxak jun irikitzen, tripa puztu gabe, eta jun askatzen hautikan, jun saitxak izten. Berrero, dinatu arrantzen surretikan, eta hasi esku bat gogorak erabaten. Arranz botatzen, beraka. Bestan lera berdina. Eta hirugarrenan bi batera. Zuen herrimanez, dago presika. Berre berdina. Kondo sorbalekin, belarrera gehiagi urbildu gabe. Hiru gehiago. Eta horro balean tokatzen zaitzunean, igotzea biak, manten eskua goia. Igotzeta jaizten abiedo da berdinean, igotze poliki-poliki, eta hor mantendu. Arnasa botatzean jetxi berrean, eraban alde batera eskuak. Mugotu piso bizkarrak, arran sartzen zuzen du. Bez taldera berdinean. Zuen hermana zai, utzitaten txiki bat belarre eta sorbalen artean. Bi gehiago. Eta bugatzerakoan, eskuak mantendu goian. Hartu arran zelasai, botatzean jetxe esku bat, arran sartzen gogora eraman. Lehen hori dugu metzela, bestarekin berdina, baina goitik hasita. Hirugarrenan bi batera. Beraka, eskuek lurrek utune batzen dute bezala, eta ondoren goraka zarpaia. Jarraitu berdin. Gogora pixka zailtzen. Urrengalitan adibidez, ezkerreko eskua jestean, jungora eskubiko hanka zabaltzen. Arran sartzen itxi hanka, oinen lurrera bat, eskua gora. Bestan dira berdina, emagazute zalantzen bat, una tal bat mugitz eta gero bestia. Hirugarrenean, biak jesterakoan oin puntetan. Arran sartzen eskua gora, taloia bera. Hiru gehiago, emagazute zalantzen bat, lehenengo jetxe esku bat, eta gero kontrako hanka zabaldu. Arran sartzen itxi eta igo. Bestaldera berdina, pixkatirik itzekin ekoa, eta apoietutak azuten hanka, pixka flexionatuta. Bukatzerakoan, manten eskua behian eta taloia bera. Sorbalekin biribilak aurrera atzera, binak abanakan ez zuten bezala. Arraskaratzen kabuz. Bestaldera. Lasentu sorbaldak, zabaldu pixka gehiago hankak. Hanka pixka flexionatuta, teko ditu zentaiak, hartu arranaz lasai, sudorretikan, eta hotikan botatzean, leheneko igoskuak, biak, sorbalen paraio, eta gero flexionatu hankak, ateri purdekan poraka. Arran sartzen berret luzatu, hankak iagoztiaz eta bukatzen dugu eskua jaizten. Hasieran zatika, atal bat eta gero bestea, eta ondoren, koordinazioa lortzean, dena batera. Hankak jetxi, gluteak ipurdia, belaren parainez, berago. Beraka edo goraka zoztenean, bizkarra zuzen mantendu. Beraka bota gotikan, goraka zurretikan beste gehiago. Bukatzerakoan, itxi hanka berriro ginen. Gutxora berak herrien parean, hartu arran zela zai, eta gora, eskuak irikitzen da izte bai. Hartu arran zela zai, botatzean xebeiz izkerrako eskuerekin igotzen, sorbalen pareaino, eta arran sartzen jetxi, itxi. Bestaldera berdina, luze, hirugarrenan biak.
berdin, hasian alde batekin, ez dutenekin, besoa luze, eskurrekin, eta edo lehio ikutune bat zenute bezala. Jarretu berdin. Vale. Lehenengo bialdetan, iriki esku batekin eta gero kontrako hanka flexionatu. Arran sartzen itxi. Bestalera berdina, hirugarrenan oinak mantendu lurrean. Hiru jo. Hanka flexionatu eta oinak pixka altxatzerekin nahikoa. Bestalera ere. Bukatzerakoan oinak mantendu behian, eta besoak gurutze moduan. Artorran zelasa esugurutikan, horre balien, arrasa botatzen jungora bizkarra biratzen. Alugura, arran sartzen. Erdira eta bestalera ordina. Unere burua mugitzen. Beste gaia zinekoa. Urren galien, ingo mugindu berdina besoekin. Arransa botatzean jungora eskuak elkartzen, edo hurbiltzen. Bularren horralean, arran sartzen berriz urruntzen. Lehenengo eukide zute bizkarra zuten, bigarrenean, ze moduan, makurtu gura bere bilu bizkarra eta ipurdi kanporak hanka flexionatu. Arran sartzen, altxagura kontondiz, bizkarra bere bilu zutzen mantendu arte eta besoak jun zabaltzen. Berri berdina, Beste gaia azkenekoa. Eta bukatzerakoan zabaldu besoak, ondoren jetxik nula sentzen eskuak besoak. Urran galian, rollap eta rollap. Artorran zelasa eskurretikan, eta botatzean, makurtu gura bere bilu bizkarra, ateri purdi kanporaka, eta jun eskuak beherak eramaten urbiltzen, oinetara, alik eta gile. Ez zuten gehiago jetxeskuak, artorran zelasai, eta botatzen goraka errolap. Kontoen dezaltza burua, batean mugitu gabe izmareatzeko, eta bukatuko bizkarra zuzenakin, bularra aurrera, aterata, eta sorbalak atzeraka. Berrero berdina. Zuen herrimune, mugimenduan askatu gotikan, eta eskua behietara zutenen geldiri, edo itzultzerakoan eserako gorara roll up bukatzean, hartuan azalasai, beste gehiago, beraka, goaz, berriro ere, baina kasu honetan eskuak apoiatuko ditugu alba dugu lurrean, ez dela airean. Eta hor txekaratuko gara, momentu batez. Hartu lasai, arrasa botatzen hanka baluzatu eta mantendu tensio pixka bikian edo isketibela, zerran atzeko aldean. Denbora pasatzean, 10 segunduekin nahikoa, denbora pasatzean, toloztu belauna, hartu arranaz lasai, lasaitu hanka eta bestaldera batean, Ez zate 10 segundar izten ez kezkatu. Hartu arnaz lasai, lasaitu hanka, eta ero jugo zate errepikatzen bestaldera. Edo, hirugarrenean, bihiak batera. Tensio egin aberitu gabe, Legegi behartu gabe. Bukatzean, toleztu belanak, hartu arnaz lasai, eta bukatuko dugu beroketa rollapekin. Gorakakoaz, eskuak, ikotzen, urruntzen geroz eta gehiago lurretikan, bilu bizkarra zuzen mantendu arte, atera bularra aurrera sorbalak atzera. Pasiko gara zerkuitoarekin, 8 ariketa pitzuli, ariketa bakoitza minutu bateko. Orduan hasiko gara, etzan da, buruz gora, zubia egiteko. Baina zubiaren kasuan, egingo duguna da, hanka bat bakarrik mantendu lurrean. Bestea, harreko dugu kontrako belaunen gainean, Bitzuri ingo dugunez, kasu honetan, ezkerraekin, momentu guztian zehar. Lehenengo minutua ezkerraekin, lurrean ukitza. Gero hurren itzulean, aldatuko dugu, Apaietuko dugu eskubia, lurrean, momentuz ezkerra. Eskua behian, hartu arnaz lasai, eta botatzen pelbisa mugitu, gogortu zabela, altxagarria, poliki, Hor behin hartu arranaz lasai, eta arranaz botatzen, beherak guaz, guten dira apoiatzen bizkarra, hor guztia banan, eta azken igarria. Bizkarra oso ondo apoiatutak egunean, hartzen dugu arnaza. Berri horrein, Minutu baten gutxu gara, 3-4 aldiz egiteko denbora emango dugu. Urren saitu pixka gehiago guantatzen dugu, Mugimenduan arnaza botatzen,
Eta hor goian edo, bizkar oso ondo apetu dakazutenean lurrean, arnasa sudurretik antzuta. Arrasketa gero eta sakona, ariketa zerretik hartu zurretik eta ero ariketa zehar punaskatzen poliki. Vale. Urrengoan, jarriko gara albuz, bai? Gara ezkerraldean lantzen, bai? Adibidez. Jarriko gara albuz, eskua bestearen aurrean, eta beste eskua gura usten edo ez dela luzatu. Bez hori, eta sorgala horren gainean, jetxi burua. Orduan, bi hankak altxako ditugu zuzen mantenuta eta saiatuko gara ahalik eta denbora gehien aguantatzen. Ondo gortu sabela, ipurdiare, oreka saltzeko, gorputza zerortzeko zaurrera saltzera. Ez zutenean gehiago, nekatzean, jaitsi lasai, hartu arnasa, bolindarra berreskuratzen, eta berri presatenean, gogortu sabela ipurdia, altxa hankak, oinak airean, alde zuten arte, bakoitzan arabera. Bakazute oinak goregi, segurazki ez dute denbora asko iraungo, Zibaren zuten flexibilitate nahikoa. Hor pixka eta altxatzerekin nahikoa. Denbora ematen dugu. Gero kalkulatzen ere, lehenengo bueltan, ariketa bakoitzan zenbat errepikapen egin dituzuen, berdinak egiteko bestalera. Lakitxe lasai. Eta horregoan abdominalak. Oinak zuzen, zuzen edo pixka flexionatuta, entzuten bezala, bale? Gora jaisten hanka bat, eta gero bestea. Burua pixka eta altxata, airean. Lego getxe bat, taloik lurrekotu gabe, gero bestea. Azkenekoarekin, hasi gotzen, eta ondoren bestea. Etxe barazute burua, jetxe lasai, flexionatu pixka tankak, gero berdina, hasi gara ez ezkerrakin, oain eskuberekin. Etxe bat, pixkanaka, karga gehiagin abetzen mazute lepoan, apoiatu lurrean, bai? Eta jarraituko zenuten, modu berean, mugitzen hankak. Taloiak, lurretik hankeroz eta gertuago, orduan gehiago landuko dituzue hankak, bai? Besta gehiago. Ez utzi bat baten erortzen, bai? Hankaren pesu guztia. Gogortondei sabela, lumbarra besteko, bale? Abdominalak egin da gero, urrengoan, jarreko gara etzan da buruz bera, plantxa egiteko. Zaituko gara, alek eta denbora gehien irauten, apoiatu besaurreak, bai? Eta preziatenean, luzatu hankak atzeraka, eta aguantatu. Lerroz duzen ba, burutik oinetara. Gerri baltxagabe, ez da ditu piramidea. Gogortu edo sabela, zuten ere guztiako eskatzen notikan, eta ez zuten gehiago hartu arnasa eta torreztu pixka belaunak. Eraman belaunak. Indarrak behar zuratzen jun, eta berri presatenean, errepikatzen dugu. Zaitu, urrego saikeran pixka bat gehiago irauten, bale? 10 segundutik gutxuera bera nahikoa. Gautik, gero urrengo zaitu pixka gora egiten, 11-12 segundu da egiten. Bale, ponantxa egita gero, bosgarren hareketa, rollover. Bale, jarri gora etzan da, buruz gora, hankak luze, eskuak behien apoiatuta. Bai? Arnasa botatzean, ungora, altxatzen gerria, bizkarra pixkat ere, eta hankak atzerak eramaten. Hoiekin zaitu lurrekutzen.
Gora arras hartzerakoan poliki, apoiatu bizkarra, horra guztia banan, eta garria. Ez emazuten hankak flexionatuta luze mantendu, flexionatu pixka bat. Gogortu ondo sabela. Kontuz bela honekin, burua jo gabe. Poliki, atzera gara batekoan ere, batean mugitu gabe. Hankak oso kontrolatu behar zute. Bale, poliki bukatzen, flexionatzen hankak. Harretzen dugu, etzen da buruz gora, kasu honetan, altxako pixka burua, eta saiatu gora, aguantatzen hariketan gora bile, bizikletan bezala pedaleatzen. Hanka luze, bai, eta beste flexionatuta. Hartu arraso lasai, eta arrasatenean, altxako pixka burua, eta hankak mugitzen. Bat luze beste flexionatuta, eta txandakatu. Aguantatu hariketan gora bile, gogortu ondo sabela lumbarretan, pultsurenik ez behatzeko, eta nekatzean, lasaitu hankak burua bera eraman. Tensio gehiagin amaitzen bazute buruan, apoiatu lurrean lasai, eta bakarren mugitzen hankak. Hankak, azkarregi mugitu gabe, bale? Bestela ez dute denbora asko iraungo. Zuen harrimoa lasai ez dago presikan. Jarraitu itxean mugitzen. Eta eki lurreik du gabe. Ondo markatu hankak. Vale, bukatzera jetxe burua. Jarriko gara barrero alboz. Bai, ezkarraldea landuko dugu. Ezkerraldea, bai, orduan jarriko gara alboz, oinak gurutzatuta hankak luze, apoiatu ondo besaurrea, lurrean, eta kontu amordu sorbalen lerro berdina, bale? Ez ongi, ez zabalik, ez kanporaka, ez barruraka. Bestela, batez ere sorbalan karga egin hartuko zute, orduan. Arraso botatzean, lehenengo eskua gora eraman, eta gero gerria batxa. Arras hartzen gerria bera, eskua bera. Bai, zoazte, banaka, dena batera mugitu gabe. Altxa eskua, gero gerria eta aguantatu pixka bada, bai? Gogortu ondo sabela, ipurdia. Poliki zure ritmoa, nekatzen bai mazate, galditu pixka bat, indarra berreskuratzen, batez ere sorbal eta mina bali mazute, karraga egia eta gabe. Bai, sorbal eta mina bali magazute, edo kostatzen mazatzue, gerri altxatzea, behintzat, luzatu beso bat. Eta batean, altxagabe larria, Tengo azken ariketa, lehenengo itzulikoa, V, bai? Luzatuko dugu hankak aurreraka, eskuak gerritik angertu, horta jungora altxatzen goiko atala, beko atalak, eta mantenduko dugu ipurdia lurren bakarrik. Hartu arranz lasai, azten gera, goiko atala mugitzen, altxatzen burua, eskuak, gogortzen zabela bizkarrari pixka bat altxatzeko, hanka bat edo bestea. Poliki arna sartzen jetxi hankak, bizkarra eta burua. Zure herrimoa poliki, eta zute jarraien pare bat alitan, eta gero altxen pixkat hartu indarra berreskuratzeko.
arnasa botatzen, V forma egiten zuten. Eta gero, V forma kentzen zute, poliki arnasa hartuta. Vale. Eta minutu bateko atxena, urrengo entzulekin hasi aurretika. Aprobetxatu ura hartzeko, pixkat deskansatzeko, askatzeko gorputzeko atal desberdinak, bai? Eta berriro hasiko gara zubiarekin, bai? Baina kasu honetan eskuineko oina lurrean apoiatuta. Arreto arnasa kontrolatzen, arrasketaz sakona, bai, eta galdoa. Botagara kolokatzen, gutxo bera, 15 segundu falta dira. Botagara kolokatzen, pixkanaka, ezkerreko oina, eskubiko belaunen gaina, bale? Eskua behia eta zubiarekin gora bera. Vale, azten gara zubiarekin. Pelbisa mugitu, gogortu zabela, eta hasi gerri altxatzen. Nahituko zute presio asko hankian, bai, kasutan estunikoan. Horo baina hartu arrasa lasai, eta arrasa botatzen beraka. Bale, negoan, saitu aguantatzen, aliketan borari. Torrengoan, saitu pixka gehiago irauten. Leno, 3 aldiz egin bat zute, 3. Beste 3 errepikatu ahale honetan ere. Hartu arnasa lasai, bizkar oso ondo apiatzerako lurrean, eta arnasa botatzen errepikatzen dugu. Pelbisa mugitu, gogortu zabela, altxagarria. Poliki gerria eraman goraka. Alde zuten arte, goro baina hartu arnasa lasai, sudurretikan eta arnasa botatzen, poliki tzultzekoaz, hasierako egorara. Onda apoiatu bizkarra, horno guztia banamanan, eta azkenik gerria. Vale? Bukatu golengoarekin, urrengoa, jarriko gara alde batera, bai, kasuntan, eskuinaldea. Oinak airean, hankak luze, eta gogortzen ondo sabela eta ipurdia, bai? Horeka mantentzeko. Arna sartzena, jaitsi bera lasai, indara berreskuratu, eta berriro presta datenean, errepikatzen. Saiatzen gara, urrengo pixka gehiago irauten, bai? Eta zuten aire guztiak unaskatzen poliki hautika, bestela, ez zute denbora asko iraungo. Zo kontrolatu behar zute arrasketaz gain, kasuntan ere hankak. Hartzen mazute oso goregi, agian berbada ez dute denbora asko iraungo. Urno beto lurretikan gertuago mantentzea, bai? Zen, geroz eta gorago, gogortu behar zute gehiago ez bakarrik sabela baita ipurdia ere. Eta gehiago kostatuko zezue. Vale, poliki jaitsi oinak lurrera, eta abdominalak. Deno bintu gomentzela, banaka jaisten hankak. Luze edo pixka flexionatuta, bai? Altxa burua albalba zute, azten gara biaz jaisten eskubikoa, pixka bat, eta gero ezkerrekoa. Ezkerreken azten gara igotzen, gero eskubikoa. Jaitsi burua, atxen pixka datu, hartu arnasa lasai, eta arnasa botatzen, azten gara ezkerrekoa jaisten, gero eskubia gora, ezkerra. Arnasa saitu alikita gehien irauten, arnasketa. Pixka gestrekin nahikoa, Hasietekan urbilio gabe gehiagi bera, lurrera. Gogortu zabela, lumbarra babesteko. Leno bost alizima zute, barrango ontan beste bost, bai? Vale? Abdominalak pinta gero, jarriko gara plantxan. Vale? Poliki, lehenengo mugitu alde batera, eta jarriko gara buruz bera.
Besaurreko ondo apoietu, altxa beloren lurretik angarriare, mantendu airean. Ezin zute gehiago, arrasartzen, flexionatu hankak, lurrera eraman, junditarra borreskuratzen, gutxo gara bera, saiakera bakoitzan, 10 segundekin, nahikoa, gero albel mazute, 10 segundu horiek gainditu. 11 o 12 iristen, saiatu airez. Gogortu sabela, aire guztia papaten eskatu gabe, plantxa leheno 3 alizin bat zuten, saiatu 3 iristen, bai? Lerro zuzen bat, Ipurdia zapaira urbilu gabe. Vale, plantxa egin gero, harriko gara berriro etzanda, buruz gora, poliki, hankak berriro zuzen edo ja, pixka flexionatuta, eta eskuak ondo apiotuta behian, bai? Egu rollover. Hankak, hartu arnasa lasai, arnasa botatzean, hankak eraman atzeraka, moinak, bai? Zaitu lurra ikutzen hor bat zute. Arnasa botatzen altxa gerria, ezkarrare pixka bat, hornu batzuk, lurretikan separatu, eta ere poliki jun kolokatzen. Atzeraka eramatean hankak, bota berazuten aire guztia poliki hautik. Gero konterakoan, bizkarra gerria apoiatzen lurrean, alto arnasa lasai. Gogortu zabela, pixkatu urruteko gara bateko horiek, Poliki itzulea zireko gorara. Vale. Urrengo horrekitan jarretzen dugu buruz gora atzan da, baina gora hankak txandakatzen, bizikleta, pedalatzen bezala. Burua altxa pixka bat, albat zute, eta aguantatu horrekitan gora gehien. Hanka balduzatzen gero bestea. Balduzen bestea flexionatuta. Azkarregi mugitu gabe, arrasketa kontrolatu alizateko betu. Ezin zuten gehiago, tolestu belanak, haitxe burua, beste hareketa batzuten bezala burua lepoan karra gailegin nabaritzen bazute, mantendu behiago, bale? Ez dago programik. Telebekin lurrik du gabe. Zuen herriman esaiz dago presik. Jarretu etxan mugitzen. Mujun bukatzen. Eta lasaitzek momentuantez gorputza, vale? Bizikleta egin da gero, jarreko gara alboz. Kasunetan, eskubialdea. Apretu egondo besaurrea, lerro berdina sorbalda eta ukondoa, gurrutzako uinak hankan luze. Hasiko gara ezkerreko eskuak asuntan urbiltzen zapaira, eta gero altxatzen gerria. Arrasatzen jetxi gerria, eta ondoren eskua. Gorekan artean bai eskua, bai gerria, bota lasea hautikan. Baina bere karamatean, hartu zu horretikan. Ikuzute pare bat alditan jarraian, eta benekatzen bali mazate, atxen hartu behar bazute, gelitu momentu bat ez behin, lasai, indarra berreskuratzeko. Zorbalekin, karra gaiegin abezen bazute, gelitu, Eta ontezatea talak mugitzen banaka, lehenengo eskuak goraka, gero gerria. Beraka berriz, hasten zate gerriarekin, pixkata hartzatzearekin nahiko gara duzuten arte.
Tengo azken ariketa, batzan da buruz gora, UBA. Eskuak, garritik algertu, hartu arnaz lasai, botatzen hartza burua, separatu lurretik eskapula, gogortu zabela, altzatzen goaz onik batetero bestea, eta luzatu besoak. Poliki, makurtu gura biribilu bizkarra, hankak bera eraman, eta gorputzezua bukatzen dugu apoitzen lurrean. Gogortu ondo zabela, bultza txiki bat lortzeko eta altza alizateko bizkarra lurretik. Zuen herri bat asko presikan, gozatzen bat zaitzue, saikera bat eginta gero, atxen hartu, bai? Eta hau izan azkeneko ariketa. Gatzen gera, altxen hartzen, bolido moduan edo gorputu osoa luzatuta, bai? Itxe begira zain, eta almendik aurrera arrasketan juten gera hartzerakoan sabela puzten, alik eta gehien, bai? Eta jun askatzen ondoren, aldikan poliki. Gorputu osoa luzatzen mazute, hankak aurreraka luzatu, eskua besoak atzeraka edo burutzen moduan, edo eskuak albotan lukita. Guten gara gorputza lasaitzen. Azten gara burutu gurtzen ale batera. Gorputu osoa lasaituta balen bagazute gorputu osoa lasaitzen, bai. Deixorik eukik gabe, bestela ez duzute lortuko relajatzea guztiz. Burua erdian dagazutenean, hasi eskubuturrak, barruraka, kanporaka, mugitzen baita, oinak ere. Eskuekin ikitzen eta izten, oiekin punta eta behiera ikusten. Eta montorra lasentzean, joten gara belan bat urbiltzen bularrera, bizkuekin eutxita. Boadek eferiztaren horreko aldea luzatzeko pixka bat. Bazuten aberitzen, urbilu bat gazenukete pixkat bularra aldera eta kanpo aldera ere. Aba segundoekin nahiko ba, Amara, segundo. Biarko lasaitzen hanka hori, eta beste japutzen dugu. Kasu honetan horiten txibiskat hanka batean, eskutan, bestela gaitzoko gorputzeko atala lasaiturik. Gero hurbiltzekoaz balonak bularrera, irekiko ditugu begiak, altxa burua, eta bultza txiki batekin, eskua belonatzen markatu, bultza txiki batekin, esazira nahi. Hankak zabaldu, uben moduan, hartu arnaz lasai, eta arnaz botatzen makurtura biribildu bizkarra, eta jun urrutzen eskuak, bai? Luzatzeko aduktoreak, ingletako zunaldean. Zunalde hortan tensipiskat nahitzen aguantatu. Arnaz hartzen berriz, urbildu eskuak, altxako ondotiz burua, biribildu bizkarra, zuzen mantendu arte. Berriro berdina. Bi aldiz egiten dugu, eta ondoren mantendu hankak ube modua, baina bi eskuak oin batera urbilduta. Makurtu gura biribildu bizkarra, aguantatu pixka bat. Kanpo alera noten duzute taloia, nahiko duzute gehiago bikia. Baina bat duzute oinan lasaiturik gehiago gizterran antzeko alea, eskuetik bere. Iristen zaten arte, ez bazate kapazen, ikutzeko eskuarekin oinaz kezkatu. Burbiltzen zazten egian, nahitzen tensio pixka bat,
zati horietako batean, nahikoa. Bi aldiz alde bakoitzeko. Eskerekoa. Bukatzerakoan elkartu hankak, mantendu luze, flexionatuta edo, oina gurutzatuta. Eskuak elkartu bularren parean, bizkarra zuzenekin, hartu arnasa lasai. Eta arnasa botatzen makurtu gura bire bilu bizkarra. Luzatu eskuak. Eta zuten ere guztiak unaskatzen hautika. Arraskatzen hurbil bularrera. Eta beste behin. Zorbalekin belarretara urbildu. Bukatzerakoan urbildu, jaitsi eta banandu. Hemendik aurrera arraskatuzun kabuz, jutezate biribilak egiten. Zorbalekin, bai? Aurrera atzera, bineka banakan, ez dute bezala. Kontrako alderare, hasi mugitzen. Eta lasetzean, gora urbiltzen belarri bat, urbileko zorbalera, alde bereko eskua, gora, burura. Lepoalea luzatzeko. 10 segundo juntatzen, mantendu harretu kontrolatzen arrasketa ere, buruekin barroraka, eskuarekin, berriz, goiko eskuarekin, kanporaka. Gero gurun askatzen eta lasaitzen bestalera berdina. Eta pixka nabaitzen lepoalean, nahikoa. Eta azkenik, hartzen du lepoarekin, beste bagillo, azkenekoa. Makurtu burua eskua goian. Tensio bizka burua eta eskun artean. Mantendu bizkarra zuzen. Eskerrekan dut sakona. Eta bukatzerakoan, eskatu esku bat, bestea, altza burua. Eta honekin nahikoa. Eskerrik asko eta jarraitu etxean mugitzen.